Erabakia ulertezina da Euskal Kultur erakundearen zat. Udauntan estatuak jakinarazi dio lehen aldikotz, urtero eskaintzen dion diru laguntza ehuneko 15 apalduko duela, 30.000 euro gutiago. Ondorioak lirateke elkartean proiektuak ez behar bezala diruztatzia, eta zalantzan ematia hemen lantaldean 12 langile dira, lanpostu bat edo bi zalantzan ezartzea. Eta hortaz haratago, gure kezka da estatuak orain nola kontsideratzen duen Euskal Kultur erakundea. Aintzineko urteetan estatua dostan erraiteko sanktuarizatu behar zela diru zama bat Euskal Kulturaren alde. Euskal Kultur erakundea duela 35 urte sortua izan zen ustaritzen. Urtero 120 bat proiektu laguntzen ditu izan dadin dantza, musika, arte edota bertsolaritzan, funtsezko lana Euskal Kulturaren babesteko eta edatzeko. Kultur elkarten ekosistema horren animatzaile baikira, horren tresna baikira bat, eta gero komunikaziorako erreferente bat gira bestalde, etnopoloarekin eramaiten dugun lana, hori ez da inbeste ageri, bilketa lan hori garantzitsua da, gero ari begira ulertzeko nondik heldu giren. Euskal Kultur erakundearen sustengu zainbat elkartek mobilizazio batetara deitzen dute larun bat goizian.